Gu harremanitz kooperatiba gea eta ibiltze gea tratu onak, hezkidetzak, feminismoak eta sexualitateak lantzen. 3 gai horiek dira potenteenak. Eta forma ezberdinetan ite dugu. Batzutan da herri mailan, hau da, herriko eragile ezberdinak, gazteak, ikastetxeak olako sarelan bat, egitasmo integralak deitzen diogu. Eta beste batzutan dira, eskari konkretuak, eta orain ari gea baita ere tratu honen mugimendu erotikoa martxan jartzen, izango ez dute gure berri. Eta saiatzen ega modu berritzaileetan egitea. Adibidez, antzerki foro bat antolatu dugu, emakumeen sexualitateaz aritzeko, eta arrakasta izaten ari da, Alulu antzerki foroa da. Orduan beti berritzen, berritzen. Eta ezaugarri nagusia izango litzake lantaldea dela altxorra. Gauden lantaldea dela zaindu behar duguna, zaintzen duguna, tratu honak gugandik hasita zabaltzea.